eskolan lan asko egin eta. Jatorrak izan bai, jende guapu dugu darazio. Bai, jende guapua. Aitu. Astua garratu zaiteu, Ondo. Guraso betan doa izaldia? Bai. Eta hori jatorra galdia? Nik gaur galdetxea torren ez, Galdetu. Eta ez du egin zesak. Guraso kondo portabo dia? Bai. Bueno, Zabinizo? Batzuk ez? Zurek bai. Zurek ez dakit ondo portau? Antxa bai. Amak itizu zuri kontra orduan. Eta zuke bai amari. Beti oletxeroko baki hori, Oletxeroko baki. Beti ezin da zu nahi dezu nahi, Beti ez. Noiz behinka, Ondo irutzizat, oi. Amak egingo guan oso noizu nahi dezuna. Zu nahi dezuna. Ose batzutan, eta beste batzutan zuk amaren nahi duna. Bizitza hola da, Batzu batek nahi duna, eta bestetan bestien nahi duna, eta hola hili horrezateu. Nire, mendia juten nahi zenien ikatzaitea eta juten nean, ikaskinak esanako, inberrizetan nik, ni ikaskinei lautzen ibiltzen naiz. Eta esatei, oi, izteko laikien da! Nola ikea bat, aurrena eurra jarri berdik? Pili egin berdik aurrena? Geran bat. Zer, ikatza? Ikusteko. Ondo irutzizat. Bueno, gio esplikako izitzuet beste gauza bat. Zue badakizu erraziak garia nola horrezan? Bai? Badakizu garia nola jauzen errazia? Gaur ikisiko zuen. Bueno, ekatzen nahi naiz. Ese ingunez, bai? Bueno. Karga mirezek, atxako nahi, Beiraza, kietxaza. Baitu. Atxa, zakua. Ze uste egin. Anda, eseri, kero jaratuko da. Eseri hori. Oso. Poliki, haike gaitu da. Lasa, etorri nire ondoa. Hola, nahi nire modalko dixekia. Itxulo gira, hola, hobeto. Anatzeko ere gaitu berdik, Nik batzutan gortze bat. Belarrik ez ditotu haitzen, eta garbikiot da. Baina, edarriak izartutako almaki. Bueno, anatzeko hain gehiago moru. Fuerte. Eskerrak gehiago nahizen. Ikusten duzu bezala gudena politika ea baino zuretan? Eskerrik asko, dana politika ea jartzatik. Oain bertu batzuk kantatzen eta gehien egiten. Earki. Guztua, ikusiko zaitu eta guztua haituko zaitu. Ez batzuk izan egin zuen ikusteko. Hola hobeto, ez? Nik hola hobeto ikusteko. Zure
zuen. Ni lotxaureik naiz, Ni zuei oparik ekartzea etorri eta zuek aurrena nahi ikarri. Ni ez naiz pa opari bila etorri, Ni zuen etxeetako bidek ikistea etorri naiz. Saiatuko naiz zuen etxeak duten, Saiatuko naiz. Eskritoa dituzue, zen nahi zuen da holako, jatorrak izan zatela esan aldezue, hemen esan de, ondo portau zeatela eta txintxok izan zeatela eta jatorrak izan zeatelik ez dut aiu, Izan altzate jatorrak? Urren urteako ikisi lezinua, Bai, bestela ez naiz etorriko. Nahi adezu etortzia, berriz? Bueno, saiatuko naiz, Bueno, segi zuen kultiruak. Soniko da dantzan dabil pozik jendea, bidean erori zaigu hartzai Andrea. Soniko da dantzan dabil pozik jendea, bidean erori zaigu hartzai Andrea. Hauxe da nekea, horrela ibiltzea, hiru txikiak horrekin librarogia. Hauxe da nekea, horrela ibiltzea, hiru txikiak horrekin librarogia. Jarki, ez edatzen, Jarki, gustauzat, Bueno, Nike, lasai, gero hartuko itonik papero edanak eta, lasai. Aurrena, nik ekarriteko eskola torri behar nola esan dienean, eskola bateko liburu, bestiko liburu, eta olentzero ere liburu emat iztiguet. Beste jostaiuk eta baia, baino. Lehenko batian antzatzua jonitzan, hane gauzak ikerrezten no, mendia jonda, antzatzua jonda, telebistan igual ikusizue, Nikola Segurola, trailia, hartzaia eta bertsolari, tartalo emateu, begi bakarrakin, begi bat alduta daukatazea, eta esan zian, Errezilgo eskolako entzat, Nikola Segurola, firmatuta, eta esan zian, akaso eskolan aspertu ingoitu gau ikusten. Eta eskolan aspertzen baina, liburu etxezetxe ibili daia. Akaso atxonan batik, amunan batik guztua ikusikoi. Eta alaxe matzien liburua. Eta liburu honetan, Nikola Segurola bertsolaria, bada, eta hartzaile eta makilan arteko bertso bada, eta bertso hori kantatzen nahi duke hemengo bi itortzen mani maia, ia hor, lehen esan die,
zein izango ian da. Batek hartzaile nahi dugu eta bestiak makiliena. Haitu aldezu egin makilia bertxotan. Gaur hau jarriko da aurreneko aldiz makilia bertxotan. Bio jakingo duzuen, nahi duzuen bezala ikaruri... Polikikan dago, Bat hartzaia eta beste makilia. Poliki. Hasi nahi duzuen ja. Gubiok elkarrekin ibiltzea bikote abi. Baina, ziko geha. Gubiok elkarrekin bikote abila. Baina, makilia. Biok alkartzea ez da gauza zaila. Hartzaileko. Ni hartza.